Atxaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Bakizue aurten 2016a Lasarte horian berezia deula, Landaberri ikastolak 30 urte betetze ditula, Jakunek ere bai 25. Bai. Bertso eskolak bai, 25 aurten. Eta olimpiar urtea denez, Euskal Maratoiara egingo da. Maratoia egin behar da? Azte galdera! Noski baiet, egingo dugula! Zorionak eman behar ezkitzuegu denoi. Denei zorionak. Zorionak zori eta zori eta zori, denoi zorionak! Ei! Baina urtengo maratoia ezberdina izango da, 40 ordu ez, 40 egun. Eta nik armaioa ekarri dut. Ta nik irikingoet. Eta zuk, armairutik irten nahi? Ez ezagun bat baldin baduzu, mintzakide buruz buru. Una bolsa, por favor. Inzaiozu euskaraz eta behar bada jakingo du. Atzerritar bat tokatuz gero hurbildu euskaraz behintzat. Botila bat. Zeren bestela ulertuko du euskera ez dela beretzat. Kotxa, ez du naturala. Euskaraz mantxoari den norbait aurrez aurre badaukazu. Itzegi oso euskeraz mantxo, opari bat egiozu. Norbaitek esan badizu. Euskaraz ez dakit hitz egiten nik. Ohartu zaitez ez dizu esan entenditzen ez duenik. Iritsi maratoia! Irten armairutik! Sentitzen dugun euskara Inotarik du gabe erderaz Sarritan eguazen gara Ez da zu egin nahi beste duda Zeudea euskaraz esan Edukazio gehiagizkoa Euskara galdu ez ezan